Lizartzaragoaz orain, bertako eskola txiki gelditu baitzaie. Atera kontuak 10 urteko epean, 27 aurre izatetik 80 izatera igaro dira eta jakina espazio arazo horri irtenbidea bilatu nahi diote. Asierrek bisita egin die. Gehien bat da leku falta, baina hortaz aparte ere eskolaren egoera, fisikoa ere lotxagarria da, eta penagarria. Eskailerak oso arriskutsuak dira, hemen atzen daukagun txabola prefabrikatu bat, berez urtebetekoa zen, edo nolabait arazo puntuala konpontzeko, baina behin betiko txabola bihurtu zaigu. Prefabrikatu honetan lehenengo eta bigarren mailako umeak daude, neguan kriston hotza egiten du. Eskerrik batzutan irakaslea etorri izan da igande arratsaldetan berogailua piztera, astelehen goizean umek barrun egon ahal izateko. Udaran kontrakoa gertatzen da, kriston beroa egiten du hor barruan. Hau da, gure irakasle gela, hau da zuzendaritza, ikusten duzun bezala gu hemen gaude grabazioan eta beraiek atzean, ez da beste espazio bat nun bildu daitezken. Hau da gure jangela baita ere. Hemen bazkaltzen deu, 7-8 irakaslek. Eta egoera, hoxe, hemen biltzen gea 12-13 langile. Hemen dago gela bat eta gero hor beste gela bat. Klaro, gela hortako umek komunera juteko adibidez, hemendik pasa behar dute, handagolako komuna. Esan nahi dut, gela hau eta hau, nolabaitez enbarazu iten dio batak besteari, ez? Txikia gelditzen dira gelak ere, hemen 12 ume daude eta hor beste 12 gutxi gora bera. Eta material guztia alden lekuan pilatzen dute, zeatikan ez daukagu materiala gordetzeko leku berezi bat. Ikusten dezuenen bezala, iskin guztiak aprobetxatzen dituzte materiala eta dena gordetzeko. Justu parean daukagu komunak, 40 umentzako 2 komun daude, pertseroak ere komun barruan jarri izan behar dituzte, ez daulako lekurik. 22 umedie, 2 irakasle, leku txiki honetan. Berez, hezkuntzak esaten du gela hau 2 gelatan banatuta egon barko lukela. Gertatzeana, ez baldin badeu beste etxe prefabrikatu ditako batek hartzen, moldatu behar gehala daun, edo moldatu behar diela daun lekukin. 11etan umeak ateatzeie errekroa eta euraldi txarra gertatzen orduan etorri behar die frontoia. Zati aterpe ez dago eskolan ingurun, eta karretera pasa behar die 2 aldiz, 2 paso de zebrakin, eta kotxe asko ez da ez biltzen, baina beti umeakin beti arrisku dotea. Eta hemendik aurrera zer? Momentuz, eman dugu pausoa gurasok eskola zegoeratan dagon salatzearena, Lizartzako eta Orexako umek irakasleek eta herriek eskola berri eta duin bat behar dugu, eta uste dugu herri txikientzako oso garrantzitsuak direla eskola txikiak. Zen azkenean bizia ematen diote herriari, egiten dute herriko aurrek herrin gelditzea, eta horrekin batera familiak herrin gelditzea eta herriko giroak suspertzea. Lizartzako herri ikastetxaren egoera zein den ikusi dugu, baita entzun ere, guraso, irakasle eta zuzendaritzaren eskaera zein den. Ikusiko dugu hemendik gutxira ikastetxe berri bat lortzen duten. Lizartzatik, Asier Otegi, Euskal Herria zuzenean.